zoa. Arratsaldeon, adiskideok. Ongi etorri lehiaketa hontara. Hemen nire zirra nokat diker. Epaik, kaitzen. Guretzat, eskubian, nokat nerea. Oaia esiko dira galde batzu. Eskerrik asko inigo. Bueno, ongi etorri partaideak lehiakideaz eta lehenengo galdera egin du. Nondik dator kiwia? A. Australiatik. B. Japonetik. C. Zelanda Berritik. Australiatik. Ez, erantzun aukera, errelukera. Zeran ez horri bikatu. Bai, Japonetik edo Zelanda Berritik. Zelanda Berritik. Erantzun zuzena. Bigarren galdera. Bai, bigarren galdera. Zein da txistorrarekin ospatzen den festa? A. San Juan. B. San Fermín. C. Santo Tomás. Santo Tomás! Bai, erantzun. Hiru garren galdera. Zein da Gabonetan erretzen den fruitua? A. Udarea. B. Laranja. C. Kastaina. Kastaina! Kastaina. Ze iritik pasatzen da Nerbioi Ibaizabal ibaia? A. Donostirik. B. Santanderetik. C. Bilbotik. Bilbotik. Bilbotik, erantzun zuzena, Iker. Nork esmatu zuen rock and rolla? A. David Straussek. B. Bruce Springsteenek. C. Elvis Presley. Lehenengoa. Ez. Erautea. B. Bruce Springsteenek. C. Elvis Presley. Bruce Springsteen. Elvis Presley. Lehenengoa. Ez. Erantzun zuzena Elvis Presley. Elvis. Rota. Tenei zaikatu zen. Bueno. Zegarren galdera. Zegarren galdera. Zenbat urte dauzka mende bat? Batek. A. Egun urte. B. Amar urte. C. Zer urte. Egun urte. Egun urte. Non aurkitzen dira landak? A. Nafarroa. B. Errioxan. C. Frantzia. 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 Nerea. Sortzearen galdera. Nola ditzen da Nafarroako futbol zelaia? A. Anoeta. B. El Sadar. C. Reino de Navarra. Reino de Navarra. C. Bai, Nerea, ama. Bederatzi. Zer erakartzen du iman batek? A. Zilarra. B. Urrea. C. Burnia. Burnia. E. Burnia. Amartaren eta azkeneko batera. Zenbat pisatzen du ur litro batek? A. 5 kilo. B. 0 kilo. C. Kilo bat. Kilo bat! Ikerrek. C. Kilo bat. Baina. Azkeneko zenbaketa eginda. Bait. Bait. Nereak irabazten du. He ganado, un aplauso. ¡Un aplauso! Ondo egiten da gauzak. Irabazi egin dut 60 eta 40. Tamarari eta Bertorekin adiskidetuta. Eta asko maite dut guztiei. Bueno, agurtzen du nire familia guztia eta nire lankide guztiak eta oso pozio denak eta beste bat arte. Kire mando, unma esokia a Esbio Matini kantzakau nueva pelikula. Unma esokia. Eki mandar mensajea, Zahara?
oinean a Maritxi, y a Santi, y... En más de pa' todos. ¡Hala! ¿Qué demonios son? ¿Y qué? ¿Y qué os puede llevar? ¿Y qué? Íñigo. Somos vosotros también. Los audiovisuales. Pues te amas ganar. Y por dos muchos. Y por... ¡Vamos! ¡A para la Real! ¡Y mi... ¡Mi cumpleaños!